Oso esperientzia polita izan da eta entretenigarria. Lehenengo kajut bat egin dugu teorikoari buruz zerbait jakiteko, eta gero simulatzaile batean egon gara kotxea gidatzen ikusteko nola den benetan kotxe bat gidatzea. Interesgarri iruditu zait, ikasleak motibatuta ikusi ditut, gustora jolasean, baina erabatean ikasten, da ederto. Gaitasuna badauki euskaraz egiteko, baina pixkat nahia edo gogoa eta oso ondo dago bultzatzea horretara bete. Niretzat nahiko antzekoa izango da. Beti nire gurasoek gazteleraz erakutsi didaten nola gidatu edo seinaleak nola diren, baina euskaraz ikastea beste modu bat izango da eta gauza berriak ikasiko ditut. Gainera, nire ustez, euskaraz egitea, euskara bermatzeko eta euskara mantentzeko ideia oso ona da. Eta noiz aldatu behar du? Martxa.